Aurtengo programazioak berriro ere nazioarteko ospe handiko artista taldeak bilduko ditu, baita gure inguruko sustrai musika bizi duen une aparta erakusten duten proposamenak ere. Anistasuna da, Getxo Folken nortasun ezaugarri nagusietako bat. Jaialdiak iraungo duen egunetan, estilo, eragin eta formatu askotariko programazio zabal eta plurala izango dugu publiko mota guztiengana iristeko eta belaunaldi berrien artean folk musikaraikiko interesa pizten jarraitzeko. Flock talde irlandesak irekiko du. Biharamunean 8:00 Bretainiatik, eta ikusiko duzu nola, orain barku hartu eta Irlandatik bera egin, eta Bretainiako kostara joango gara, eta Gwendaleko lagunak datozkigu berriro. Ostiralean, musike barrin jarraituta, baina jadani kontuan hartuta beste espazioetako kontzertuekin ere martxan jarriko garela, barku horrek Bretainiatik Euskal Herrira egingo du eta Galiziaraino helduko da. Iaia uharteak jarraituta Gaztelugatxetik Ziez uhartetara egingo dugu eta Xabi Aburruzaga musikari euskalduna, Xabi Diaz musikari galiziarrarekin elkartuko ditugu eta Dufeiras de Salitrerekin elkarlanean, trikitia, panderoa, ahotsa eta perkusioa, larun batean barkuak Galiziara egin duen eskero jarraitu beharko du beherantza eta Portugalen Dulce Pontes izango dugu zain. Eta itxiera aurten 50 urte betetzen dira Salvador bertsolaria hiltzela. Bere omenaldian bertan. Eta ziurrenik hori agian ez du jende asko jakingo, baina dudarik ez daukagu Euskal Herritarren gehiengoak badakiela abesbatzen kantu maitatuena den nonago zelarretan urepeleko hartzaina, hain zuzen ere dela omendu nahi duguna. Salvador gaztetatik hasi eta gero heldutasunera iritsiko da, eta heldutasun hortan hasiko da bertsotan eta plazetan, eta ez bakarrik iparraldean, hegoaldeko bidaia egingo du, eta hemengo mundua eta zibilizazioa ere ezautuko du, eta horre ongo dira hainbat gai, garai hartan, garaikideak ziren gaiak ere jorratu zituen Salvadorrek eta gaur egun ere joku ematen digu horri heltzeko.